Oye. Enaitz linero guztiok txalo bero bat, baina super handia, ni handik bere bila eta bera hemen dantzan. Jale bale, de verdad. Horrela ezin da. Ze? No, sí, super ona izan da. Amen. Zure sobrea. Eskerrik asko. Aurkitu indozu, ez da? Claro, klasetik botata. Ondo. Bale. Batze, artistekin hasiko gea? Bai, ez dituz orkestu? Ez, zure txanda da. Ba, beno, az gaitezen hasieratik. Ostiraleko artistak. Danborotza, mesedez. Frantzu, Moisés no duerme, Belako, eta Ixa Shakara. Txalo bero bat! Nik uste dut, joan egingo naizela kontzertotara. Bai? Bai. Jo, ni Belako ikusteko irrikitan nago. Bale, bueno, eta larun batean zer, hau bezain ona da? Bai, noski. Bai? Larun batean daukagulako... Jamaikarra, Rosa Sparks, Mikosis eta Eskabidean. Hola! Azelako publiko ederra, Claro! Bueno, bani kontzertuetara ez naiz faltako, Eta, egia esan da, edizio honetako kartela pasada bat da. Hombre, noski. Baina gure ez da soilik artista eta talde potenteak ekartzea, ez da? Ez. Gure hemen egiten denaren alde egitea da. Hemengo artisten alde. Eta hor sartzen da urte honetako gauzarik garrantzitsuenetariko bat. Tokiko musika lehiaketa? Txalo. Oie, publiko hau zego gorra! Lehiaketa hau oso ideia argiarekin sortu da. Herriko talde eta artistei ikusgarritasuna ematea. Hori da, bai. Lehiaketa honetan, Erandioko talde eta bakarlariek, baita Tartangako ikasleek hartuko dute parte. Eta hainbat sari irabazi dituzte. Hala nola, guren bertan telonero gisa agertzea. Bere proiektu musikalaren edapena. Tartangako estudioan abesti bat grabatzea. Gure aretoan bere kontzertua egitea eta 1000 euro. Hene, ze ondo etorriko ditzaidak neri 1000 euriek? Ta nei, hombre, handa. Elkarrizketa batzuk egin dituzte irabazlei. Bai. Norbaitek ikuspegi bat eman nahi badio gureren YouTubeko kanalean daukazue. Eta beno, tokiko artistaz hitz egiten hemen daukagu Erandio Musika Eskolako akordeoi irakaslea. Julen Murga, txalo, bero bat berantzako! Sí, es que está.
pinganillos esaten didate galaren amaiera izten ari garela. Badakit pena dela, baina ezin dugu amaitu aurretik gure barruan oso garrantzitsua den pertsona bat igokotzeko gonbidapena egin gabe. Gora egin ahala, Naia Arzamendi, ekoizpen koordinatzailea, txalo bero bat berarentzako. Hemendik. Eskerrik asko. Bale, hasteko, mila esker hemen egoteagatik, guretzat oso garrantzitsua da. Gradu hau hasi genuenetik, gure jaialdia zentzun dugu. Bigarren mailan jaialdi bat egingo duzue, Erandion, asteburu osoz, erokeri bat zirudien. Baina posiblea da. Zaila, baina posiblea da. Ilusio eta gogo handia genuen, hasieran, lehen mailatik prestatu dugu jaialdi hau beste proiektu batzuekin eta hau ondo ateratzeko. Eta aurten, hilabete luze batzuez, lan handia egin dugu gaur hemen egoteko. Noski, arazoak egon dira. Bilera maigabeak, azken orduko aldaketak. Momentu hau iristeko oso lan handia egin behar dugu. Baina, momentu bat iritsi zen, pasaden hilabetean edo, non orduak oso azkar zihoazen. Begiratzen genuen erlojua, 3:00, berriro begiratzen genuen, eta gaueko 8:00 ziren. Eta bapatean, hemen gaude, gure jaialdiaren 4. edizioan. Seguruenik, arazo gehiago izango ditugu, gure irakasleek esan digute askoz, baina gure jaialdiak zerbait irakatsi badigu da arazoei aurre egiten eta soluzioak bilatzen. Orain arte egin ditugu, lortu ditugu arazo batzuk konpontzea eta soluzio asko bilatzea, eta jarraitzen egingo dugu, bai orain, bai gero gure lan profesionaletan. Eskerrak eman nahi dizkiogu gure errelezizoko, soinuko eta lehenengo mailako ekoizpeneko ikaslei. Beraiek gabe ez genuke hemen egongo. Asko lagundu digute, bai ekintza batzuk egiten jaialdirako, bai bideoklipak astebetean egiten, eta bereziki eskertu nahi diegu gurekin pazientzia izateagatik. Eskerrik asko ere gure irakasleei, prozesu osoan zehar gida izateagatik guretzat, asko ikasi dugu zuen gandik. Bai Aitor, bai Iratze, Urko, Jaiza. Eta azkenik, hau guztia ez litzaketeke posible izango Erandioko udalaren laguntzarik gabe. Eskerrik asko 4 urtez gure proiektuaz sinistean eta guri laguntzen jarraitzeko. Mesedez, Aitziber alkateza, igo zenatokira eta eskaini ezaguzu hitz batzuk. Mila esker. Labur. Naia eskerrik asko. Udalaz gogoratzea garren, argi dago udalak gurekiko badaukala konpromesu bat, uste dut herriak gurekiko badaukala konpromesu bat, eta tartangak badaukala ere bai Erandiorekiko konpromesuak, ez bakarrik proiektu honetan beste batzuetan ere langidentzan jardugulako. Baina nik azpimarratu gura dut bai, niretzako proiektu honetan balio erantzia diren gauzak alde batetik lortzen duzuen irakaspena, hori benetan uste dut betirakoa dana, eta azkenean ikutu egiten den irakaspen bat dela, zuek eroango dozuena bizitzan, eta espero dut hortik zoazenean eta famatuak sarienean gauzak produzitzen, soinu ataratzen, Erandioz gogoratzea, eta beti gutaz eta proiektu honetaz ondo berba egitea. Ez nazi ziliko, argiak entzen badauztazu ebe. Bueno, eta bestalde batetik ere bai herrirako suposatzen dauan lankidetza, guk sinestu egiten dugu gazte sorkuntzan, eta uste dugu honek emoten dauela emaitza bikaina, eta horrek ere beste batzuk gazte sorkuntzan sinesteko oinarria emoten dabela. Beraz, eskerrik asko egin duzuen lanagatik, orain disfrutatzera. Orain bai, heldu galaren amaierara. Bueno,
aurtengo gure egiaztatu dugu potente datorrela, Bakarrik, gauza bat geratzen zaigu. Claro, aurtengo gure jaialdiko abestia. Zoritzarrez, Berzeit ezin izan dira galara etorri abestia zuzenean abesteko. Baina, aurtengo bideokliparekin usten dizuegu. Txalo bero bat! Beno ba, hau izan da dena. Mile esker etortzagatik, eskerrak hortik atzetik egon zarienok lan egiten denbora guztian, hau posible egin duzuen hori, hortik laguntzea, mikrofono aldetik, irudien ainetik, eskerrik asko tartanga, datorren urterarte, mile esker.